Atzo inauguratu zuten berria den, baina berria dela esan ezin litekeen futbol zelaia, San Mamés. Hori bai, eharra futbol zelaia. Modernoa, berria, berria ez, baina kristona bai. Bikaina. Atzo izan zen Atletiken zelai berriaren estreinaldi ofiziala, partide historikoa, Zeltaren aurka, garaipenarekin amaitu zen gainera, 3-2, joko handirik ez, baina 3 puntuak eta garaipen historikoa. Eta atzoko ospakizunean protagonista izan zen Piroteknia Astondoa enpresaren arduradunarekin hitz egin nahi dugu jarraian. Txemi Astondoa jauna, Gabon, zelan atzoko inaugurazioa? Gabon, ederto jun zan inaugurazioa, Zu artifizial berezixe preparatu gendu zan, Bilboko zeru guzkixe morun argituteko, eta de puta madre jun zan, demasa. Batez be, traka finalaz, disfrutatu ebien geixen. Beraz, esan daiteke, Txemi, inaugurazioaren ikuskizuna, zuok, Astondoakook, biribildu zenutela? Bai, guk Astondoan pagetan deuskunen arabera biribiltzen doguz gauzak. Diru gitxi pagetan badeuzkue, orduan gitxi hau biribiltzen doguz. Botaten doguz, txapligu gitxi, 3 lauta kitxu. Ta oso diru gitxi pagetan badeuzkue, bombetaz, botaten doguz lurrera eta rapatapata. Ta ja, miserija bat pagetan doztenien, orduen hau agaz egiten doguz, xup, pum, iala porai. Ezu Txemi, baina Atletikek kondo pagetan da, bala. Hombre, izen be atleti da. Atleti munduko gauzarik handizena da, eta esan genke, bota dugule, esaten da morun, bota dugule la pirotecnia por la ventana. Oino. Eta, haizu, teknikoki, zuk nola deskribatuko zenuke bar tarratxeko su kolekzioa? Bai, kolekzioa deskribiduko nuke de puta madre edo puta madre tirando a putísima madre. Horkila horretan, Azteko bota gendun txapligu bat, esplotatxerakuen, zeruen egiten zabena, Genar Andrinuaren aurpegixe. Bai. Zesaten ari zara, Bai. Genar Andrinuaren aurpegixe. Genar Andrinuaren aurpegixe, kolore zuri eta gorriagaz, bitono. Bai, bitono, horren ostien bota genduan beste txapligu bat, eta honegaz, esplotatxerakuen urteten zan, estani xargoten kamiseta zenbakia, gazito, ala, hostia. Hori imposibilida, Txemi, hori imposibilida. Ez da asmatu orain dino horrelako zuziririk ez da asmatu. Astondoan esaten dugun morun, pagetan baduzu, existi duten da. Eta amaituteko traka finalien bota genduzan kriston txapligue. Danak ago zabalilaga genduzan, San Mamesen, Bilbo Zunda, Mazenterko rotondatik arabe bai. Eta traka horretan zer agertzen zen ba? Gabarra. Agertzen ziran Dani, De La Fuente eta Patxi Ferreira golba, celebretan herri norteko fonduen, eta ultraserrekuei holan eitzen. Oino, hori guztia ikusi zen orduan bene-benetan, Claro, detalle guztixekaz, De La Fuenten bigote eta guzti. Ez que, astondukuek la hostiaga. Izango esarieba. Txema, onnak izango zarete, baina hori ezinezkoa da. Bueno, sinistu daizun bat botako dutxuen. Hori, bota. Ia zer, pentsetan jatzuen, Bada. A ber, hain zagertatzen. Xup! Erra, puta madre, increíble, Hemen ez dugu ezer ikusi, Txemi. Zelan ez tozuela ikusi. Ezertxo ez dugu ikusi. Ikusten zan orgoizen, Ritxi Mendiguren bandan kalentamentuek eitzen, sustituzio eitzeko, beronduen Txutxi Aranguren arbitrari tarjetie protestetan, eta abertzale zurreko fondo guztixe Michel, Mariton kantetan. Politxesku izan deba, ez duzu ikusi? Akaso, hemen... Barruan gaudelako. Barruan gaudelako izango, leiotik beratu. Oa lehiora. Txemi, bota beste traka. Bai, tranquil, ze oin botako dutxu ez zui begira, txapligue. Kontuz, Zerua bota. Kontuz, zu gora bota. Zerua bota. Zuen direkzinuen, jautuko do, txapligue, prest? Ez, a ver. Vale, a ver, Txemi, fuera, Txemi. Vale. Kontuz ibili, espada. Gora behitxu, eta Javi Martínez lezamako bailie kaltzontziotan saltetan ikusiko zuen. Hortxe. Hori ikusiko nuke. Ahí va. Mosto, fuera, vale. Hori ikusiko nik gustora, Bai, baita nire.